A ver, ariketa honetan daukaguz. Zapatak eta jaka bat erosi duena. Bien artean, 100 euro balio dabe. Vale, lehen kozio argi dago. Gero, konparatzen bien pretzioak, zaten dago. Zapatak, 114 garrituko balira, pardon, 114 garrituko balira, 1,4 igo, egin behar duguna da, bider bat koma malau, bidertu i, hori, izango zan, jakaren 175 adina balioko du. Bueno, horren, jakaren 175 da, 0, eta bi hauek izango ziren bardinak. Beraz, bauko gomina, ekuazioak. Vale? Hemen ez dauzaten igo edo jaisten dizienak edo ez. Bakarrik esaten dago. Zapatei olako igoera egin ondoren, lortzen den balioa, hau da, 1,14 i, izango zala, jakaren 100 horren beste, beraz, jakaren balioa, bider 0,75. Ba, orduan, orain, erratziko dugu. Zeran, nahi duzun moduan, ordezte metodoa, laburte metodoa, nahi duzun moduan. Kasu honetan, hemen, bigarren ekuazioan, nahi korrez askatu aldugu, i, edo ekiz, edo goian ere bai. Behian, agertzen da berriro, bi zifra martarrekin. Nire gomendioa, da, bider eun egitea, ekuazio bera, eta geratuko za. Ekiz gehi, berri, eun dago eta zari, goian, eta behian, ba, eun da malau, i, berdin, 75, ekiz. Eta nizete zenbaki handiak izan, ba, ez dira zifra martarrak eta ziurazki hobetu ingo duzu. Behian askatzen badugu i, geratzen da, 75 ekiz, zati eunda malau. Figetan bazari, geratzen da zatiki bat. Goitik askatzen badugu, eunda goeta zei, kenekiz, ez da geratzen zatikirik. Vale? Zuek erabaki, ea, zatikikin edo zatiki barik nahiago duzuen. Dena den, jake, bia ditugu nolanik, erabiliko gona izango da barrinketa metoda. Vale? Horrein, barriniko ditugu, da, horren beste x zati eunda malau, berdin eunda eta zei, ken x. Ba, dakulu kalkuladora, kalkuluak egiteko ari da. Bale? Horren, beratuko zen. Ekiz, berdin, eunda malau, bider, eunda hogeita zei. Ken ekiz. Horren. Iro eta magost ekiz. Berdin, eunda malau, bider, eunda hogeita zei, beratzen da, eunda malau, bider, eunda hogeita zei, berdin, amalau mila irurin da, irurin lau. Ken, eunda malau, ekiz. Ekizak ona ekarri, eta da, irurin lau ekiz, gehi, eunda malau, ekiz, berdin, 14.000 irureun da irureta lago. Batuko ditugu hemen, da, eun, laro eta behatzi. X, berdin, 14.000 irureun da irureta lago. Beraz, X-a izango da, 14.000 irureun da irureta lago, zati, eun, laro eta behatzi. Eta lo que moten dau, hori, zati, eun, laro eta behatzi, berdin, 76 euro. Ekiz asan, jaka, bale? Terroan, zapatak orain, bain jakin da. Horri gala, ona ekartzen dugu, eta geratzen da. Iri izango gala, 176 ken,
irureta masei. Hau da, izango dira, berro eta barretu.